Gutxika egiten dan lan bat da, ez da, hori ez da bapatean sortzen saletasun hori, eta saletasun horren ez dakit ardatz bat edo oinarri bat nik uste dut hezkuntzan dagoela, ez da, hezkuntzan eta baita komunikabideetan eta ez da, mundu sozialean, ez da, eta sozializatu egin behar dela gehiago, ez da, zer esango dugu guk ontara dedikatzen garenok, ez da. Baina baita ere ulergarria da jende batek ez maitatzea antzerkia eta ez etortzea ikustera. Baina, bueno, noizean behin alako, ez dakit, komunidade baten inguruan zerbait biltzea, zerbait ikusteko elkarrekin eta gero txalotzeko edo tomateak botatzeko, ez dakit, adibidez futbol partiduak ere asko oso aspergarriak izaten dira eta jendeak ordaintzen ditu bere sarrerak, ez dakit, antzerkiarekin ere batzutan gehiago gustatuko zaizu, beste batzutan gutxiago, baina hor dago eta nik uste dut komunikatzeko, gauzak esateko edo ez dakit, ispilu polita izan daitekela komunidade batentzat edo gizarte batentzat. Andiamo a cantare bellissima la vita della Sarta, andiamo la Sarta, l'esplicazione. Oh scusi, benvenuti tutti a questa bellissima villa, Glorio! What is that what you got to read? What is that you got to read? What is that what you got to read? Irakurri nebanean testu gitxi dagoz inpaktatzen dotzuenak, ez da? Bueno, nire kasuan behintzat. Eta irakurri nebanean nahiko inpaktatu ninduen, eta gero grazia egiten zidan Toribio Altzaga saria jaso ebala, eta Euskaltzaindiak publikatu ebala, eta nik esaten nuen, bueno, hau irakurri egin dabe, baina ez dabe ikusi. Hau ikusi egin behar da. Eta orduan hori ideia moduan hartuta bueltaka ibili nintzen eta ekipo bat lortu arte jarraitu ineban lanean eta azkenean Manex Fuxek hartu eban taula zuzendaritza eta ekipoa sortuta gero ja egin dugu aurrera, ezta? Gero egia da baita ere Antonin Aktoren mundu hori eta ankerkeria edo krudeltasunaren mundu hori asko interesatu izan zaidala beti eta Antonin Aktok referente moduan erabiltzen zuen teatroa edo bere irudimenean zegoen teatro hori nik plazaratzea nahi nuen, ezta? Nere erara beti ere. Eta gero uste dut, aktore moduan beti dagola beste zerbait aztertzeko gogoa eta horrek, testu horrek ematen zidan jokoa, nik aktore moduan jolastu nahi nituen edo jokatu nahi nebasan gauzak aurrera eramateko. Gero ja publikoak ikusiko du hola dan edo ez. Bueno, nik uste dut jendeak maite izan duela antzerkia egixe da, pixkat barrunbeak ikutzen dabela, eta jendea pixkat ikututa ataratzen dela, baina ez daki edo posik edo triste. Eta nik uste dut azartau dugula teatro lan honekin zentzu horretan, ez da? Pixka bat norberaren krudeltasunak igual asaltzen diralako. Bai, teatroaren hausnarketa bat da, baina teatroarek bere zentzu
zabalenean edo sakratuenean betiko gauzetaz hitz egiten du, heriotza, bizitza, egia, gezurra, eta nolabait tramparekin jokatzen du, eta trampa hori da baita ere, ikuslei egiten diena, ezta? Baina ezin dut kontatu hortako badalako jendea etortzea, baina bai, abia puntua hori da. Aktore bat zain dago, bere ikuslearen zain dago, eta inorrezta agertzen, eta azken momentuan bikote bat agertzen da. Eta bera hasten da bere emanaldia ematen, eta ohartzen da bakarrik bi etorri dirala bera ikustera, eta orduan hor ja aldatzen dira gauza batzuk, koordenada batzuk, baina nik uste jendeak oso ondo pasatzen ditula, ze azkenean oso ikusleari baita ere keinu polit bat da, ezta? Eta bai, gero nik uste badagoela beste gogoeta bat baita ere, igual izan daitekena, nola bortizkeri baten aurrean edo nola panpin bilakatu algaren, ezta? Nola erreakzionatu gabe gelditu algaren eta dagoen botere hortatik nola batean eskatzen diguten guztia egin aldugun, ezta? Eta hortan bakoitzak bere gogoetak egingo ditu, eta hori niri asko interesatzen zait, ez zerbait zarratu egitea, baizik jendeak nahi duena pentsatzea, eta gero batez ere obrarekin disfrutatzea, ezta? Inongo prejuiziorik gabe sartu eta ustea joaten personaia honek egiten duen ibilbide horretan, ezta? Beste bi ikusleekin batera. Esperientzia handia daukat, zentzu horretan, ze publiko askotan izan naz. Eta ez dakitera, niretzako lan arraro bat, hasikera batean esan dako, ez? Beti ibili garelako, personajeak egiten, testua, eta orduan, kasu honetan, publiko hau, benetako publikoa. Orduan, gertatzen diren gauzak, ez? Normalmente ikusten dugunean ikuskizunaren batean zelan aktoreak edo aktoreek publiko baten bat edo publikotik norbait hartzen dutenean jentea astandala barregiten, nervioak, urduritasuna eta horre gauza guztiek, eta orduen hori ikusi egiten da. Eta, karo, hori da purtsuet printzipioz ikusten dana, ez? Gero, publiko honek daukien ez da ohiko publikoa. Ez, daukien ibilbidea nahiko performantikoa da, esan nahi dut, emozio batetik bestera pasaten dire klik batean, eta jolasten dute apurtzu bet sensazio guztiekin, bai, batzutan publiko moduan disfrutatzen dute, beste batzutan publiko moduan, testuak esaten dagoen moduan publikoari gorroto, badago torturapean dauz, eta orduen, beste momentu batzutan sufrido egiten dute, baina sufrimendu hori da segundu bateko gauza bat, urrengo segunduan dauzelako barre egiten, disfrutatzen, orduen da, publikoak dituen arpegi guztiak erakusgai, bai, miren tirapuk eta biok egiten ditugun publikoko personaje hori ganera, dire, publiko berezi bat, ez, eta bikote burgesito bat oso ondo jantzita doazanak antzerkira, eta ikustera, eta bakizu, zentzu horretan. Bai, gainera, sorkuntza prozesua, naiz eta testua 1985koa izan, zorionez, oraindik dramagila bizirik dago, eta orduan berarekin lan egin ahal izan dugu gauza batzuk moldatzeko. Gure ustez, obra berez punkiegia zen, eta pixka bat, ez dakit, beste toke poetikoago bat eman dotzagu, ezta? Eta gero gauza batzuk berritzeko ere basego zan, adibidez garai hortan ez zegoen honako iPhone edo ez dakit zedan, baina iPhone edo internet adibidez, ezta? Ze momentu baten badago kritika bat, nola antzerkia bertan momentuan gertatzen den ekintza bat dela, eta publikoarekin dagoen komunikazioa errealagoa dela, eta garai hortan kritikatzen zuen telebista, eta egun kritikatu aldugu telebista, baita ere
zinea aipatzen zuen, eta guk esan genuen, bueno, ongi legoke interneta baita ere, eta, bueno, ez dakit, halako moldaketa txiki batzuk egin doguz baita ere. Eta beste moldaketa interesgarri bat izan da, nik uste, nik ditudan komediante bezala nik ditudan personaiak aprobetxatzea eta horrek ekarri du euskalkiak baliatzea. Orduan badago Markinarrez berbaiten daben personaia, iparraldeko euskalkiare badago, Donostiako euskalkia ere erabiltzen dugu, eta horrek nik uste dut aberastasun bat ematen diola antzerkiaren inguruan aktoreak egiten dituen gogoeten barnean. Bueno, niri behintzat gertatu zait noizbait antzerki obra bat suspendidu behar izatea, ezta? Eta gogorra da hori, ikustea, bapatean inorrez dela zu ikustera etorri, ezta? Eta horrek sentimentu asko jartzen ditu hor barrutik, ez da, alde batetik triste jartzen zara, beste batetik esan aldozu, ze ondo, ze gaur ez neukanego aktuatzeko gogorik, beste alde batetik esan aldozu, amorrua sentido aldozu, igual ez delako behar bezalako lana egin promozioan, edo dana alakoa, eta orduan, bada errealidade bat, eta gero egia da, antzerkia azken finean hori da, publikorik gabe ez dagoela antzerkirik, eta, antzokia beteta ez, baina nahiko beteta ikustea oso edarra da, beste dimentsio bat hartzen duelako obrak, ezta? Eta zorionez orain arte bi emanaldi eman doguz, bata iparralden Luson, eta jende desente hurbildu da, eta Azpeitian baita ere, eta bertan ere jende desente egon da, eta hori postekoa da. Testurik ez badaukagu ere, harri-harria da oso, zelan publikoko personaje honek zelan hartu deurie presentzia handi bet, eta osotasun bat lortzen da ikuskizun osoan zehar, ez? Nik uste dute merezi dauela proiektu hau ikustea zer egin den. Eta bebai, nik nire imaginarioan pentsetan nuena zer lortu geinkean ikuskizun hori, ez da gero zer gerditu den. Uste dut alde handia dago eta nik uste baina askoz ere hobeto eta gauza askoz ere interesanteagoak urten direla. Beraz orain ikusle moduan gozatzera? Bai, dudabarik, beste teatroa, beste, hau da, hirugarren perspektibea ez, bada sarrera pagatzen duzunean eta antzerkia ikusten duzunean, bestea da, barruan zauzenean, eta hau da, fantastikoa ze, lehenengo zaude publiko moduan, gero zaude aktuatzen, da, orduan ja, faceta guztiak, ez dakit zer falta zaigan.